Eguerdion ETV-ko ikusentzule ondo torri oreka saiora gaur Larrabetzun gara. Larrabetzuko udal pilotalekoan izan ere, nesken esku pilota izango duzue ikusgai orain hasi eta ordu biak bitartean. Emakume Cup txapelketako bigarren edizioa izango da, eta hemen emakume asko nor baino nor gehiago izango dira, finalak 2 mailatan bananduta. Denera 20 neskek eman zuten izena txapelketa honetan parte hartzeko, 10 bikote, 2 mailatan bananduta esan bezala, eta orain laster abiatuko da lehendabiziko finala, bigarren kategoriako finala justu ere. Eta gaur komentario lanetan Inigo Aiestaran lankidea izango dugu, eta baita Iker Amarika ere bai, bera Bizkaiko Federazioko presidente ordea da, Larrabetzuarra bera, eta beraz etxean jokatzen du. Eguerdion, bikote. Berdin, Sara, hain zuzen ere, pelotari profesionala izan dakoa da hemen aldamenean daukadan hau, eta kontuan hartuta, duela 30 urtera arte pelotalekurik ez zutela izan hemen herri honetan, harritzekoa da datua, baina alakozea da. Ez dakit, nun ikasiko zuen Ikerre pelotan jokatzen? Eguerdion, Iker? Eguerdion dan hori. Ba, bueno, hasi hemen pelotaleku honetan hasi nintzen, baina gehien bat ikasi Saran herrian, Lezama herrian egin dituen urte asko, bertako pelota eskolan eta bertako pelotalekuan. Inoiz ikusi galtzen nuen Sara pelotan jokatzen? Bai, txikitan tarteka ibilitakoa da Lezamako pelotalekuan eskuz jokatzen, gero beste kirol batzuk aukeratu zituen, baina ikusita daukat, bai. Bueno, Iker, iaz Zamudion izan ginen, emakume kapako lehendabiziko ekitaldia egin zutenean, arrakasta ikaragarria izan zen, gaur bigarren edizioa ona ekarri duzue, Larrabetzura zer espero daiteke, 2 final ikusiko ditugu, bigarren mailakoa lehendabizi ondoren lehendabiziko mailakoa. Bueno, nik espero 2 final politak ikustea, ikusita iasko arrakasta eta ikusita iaskoa ez zela kasualitatea izan, ikusiko dugu pilotariak maila hobeagoa dutela, maila hobetu egin dutela, eta ikusiko dugu, ez? Egia da final bat dela, hortxe urduritasuna ere egongo dela, baina, bueno, egia esan urte honetan zehar, partidu asko jokatu da bez, eta nik uste gauzak ondo irtengo direla. Lehendabiziko finala bigarren mailakoa, Lutxi Fonseca eta Iratxe Ibarra izango dira gorriz jantzita, markinarrak 41 urte ditu, 1,61 zentimetro eta 55 kilo. Eta Gerriko Urdinez, Arrate Gazteluk eta Paula Iturbide jokatuko dute. Eta hau bukatu ondoren, lehendabiziko mailako finala izango da, eta bertan ikusiko ditugunak Irati Etxebarria eta Patri Espinar, Nerea Sagarna eta Nagore Bilbao. Partidako 22 tantora izango dira, Arrate Gazteluk 18 urte ditu, bertakoa da, Larrabetzukoa 1,65 zentimetro eta 67 kilo. Eta laguna Nafarra, Paula Iturbide, naiz eta hemen bizi den gaur egun. Eta momenturik handiena, nesken eskupelotan Iker zuen herrian, Txokoan elkarteari esker. Alatxea, aurten Txokoak emakume pelotari elkartea udaletxeari eskakizun hori egin zion, ia posible zen emakume Cup txapelketako final hau Larrabetzura ekartzea, eta azkenean udaletxeak eta Bizkaiko Pelota Federakuntzak egindako hitzarmenari esker, finala Larrabetzura ekarri dugu. Aurrez, beste 2 topaguna izan dira, biak Amore Bi eta Etxano Zornotzan, han parte hartu dute neska guztiek, eta beraz, hau 3. jaialdia izango da urtengo emakume Cupen barruan. Bai, hala da, horre otsaileko hilabetetan, 2 asteburutan, 2 kanporaketa jolastu dira, kanporaketa bakoitzean 2 partidu jokatuz, eta horre ikusita maila bakoitzean 5 bikote egon direla, 4 kanporaketa jokatu behar izan dituzte finalera heldu aurretik, eta gaur 3. jaialdi honetan finala handia ikusteko aukera. Pelotak 85 gramo ingurukoak dira, eta takorik ez, baina eskuak babesteko zerbait badutela ikusten ari gara neskeek, ez?
batzuk behintzat. Bai, batzuk babesku eskularrua erabiltzen dute, beste batzuk esku hautzik jolasten dute, eta beste batzuk aldez esparadrapo tira batzuk jartzen dituzte eskua pizkat babesteko. Zeberez pelota gozua, badakizu eskuan kalte handirik ez duela egiten, baina pelota gozu hau ere barri datorrenean min pizka bat egiten du. Hortxe dituzue, bigarren mailako finaleko lau protagonistak, Lutxi Fonseca, Iratxe Ibarra, Arrate Gaztelu eta Paula Iturbide. 6 klubetako ordezkariak izan ditugu, txapelketan zehar, Larrabetzuko Larreta, Larrabetzuko Txokoan, Zornotza, Martina Ximein, Laukiz eta Usan Soloko pilotariak hain zuzen ere. Hori da, hortxe aipatu berezitasun bezala Larrabetzuko Larreta pelota elkarteak bere lanari esker, horre mutikoak dituela eskupelotako modalitatean, baina palako modalitatean ere emakumezko asko ditu, eta emakumezkoen artean eskuzko txapelketan izena eman dutela, naiz eta palako modalitatean jokatzen ibili. Aurkezpen egin ondoren, pelota probatzen ari dira, eta berehala ekingo diote. Pelota guztia, Juan Carlos Otero pelotagileak egindakoak. Bai, hori da. Gainera uste dut gaur etortzekoa dela. Juan Carlos Otero, berarekin landutako pilota da. Azkenean oraindik ere proba batzuk egiten gabiz, ikusteko ia zein dan ondoen moldatzen den pelota emakumen eskura, baina hor ere berezitasunak egoten dira, emakumeen esku guztiak ez dira berdinak, baina lan dabe ja lortu dugu hor juvenil mailako diametro horrekin eta 85 gramoko pelota horrekin emakumeak jolastea. Balekoa dela esan dute, beraz, finala oraintxe bertan hasi da Lutxiren sakearekin. Iturbidek eraman, atzera Iratxek, arroago erantzun dio Paulak. Presari gabe ekin diote lehendabiziko tantoari, baztertu egin zaio Paula Iturbideri eta aurreneko tantoa Iratxe Ibarrak egindakoa izan da. Ondo arrimatutako pelota, Azkenean Iratxek ez du asko luze jokatzen, baina badaki ondo pelotan jolasten, espazioak ondo menperatzen ditu. Eta ikusiko dugu gaur segurenik dejadatzen batzuk ere botako dituela. Zabaldu egin du Arrate Gazteluk eta huts. Paula Iturbidek, bigarren tantoa gorrientzat. Iratxe Ibarra pelotan jokatzen ikusten ari gara. Lehen urduritasunak eta tentsioak aipatu dituzu, baina plaza asko egindakoa da bertsokantari eta agian nerbioak baretzen ondoen jakingo duena horrelakoetan bera izan dezakegu. Emakume plaza, ez? Ikusten zaio errestasun handiagoa daukala pelotan jolasten, kantzara irtetzen. Arrate Gaztelu bai, Arrate Gaztelu azkenean gaztetan ere zuriz jokatutakoa daia eta badaki kantzara irtetzea zer dan. Eta bestetik aldiz, Lutxi Fonseca eta Paula Iturbide iaz izan zen haientzako lehenengo esperientzia. Eta gaur kamaran aurrean berriz bigarren esperientzia. Iratxek atzeratu ezkerrez. Paula, lehendabiziko tanto egin nahian dabiltza urdinak. Aztertu Iratxeri, iritsiko da frontisera pilota. Paulak nahi gabe zabaldu. Aztertu egin nahi izan du Lutxi Fonsekak. Huts orain Paula Iturbidek eta laugarrena jarraian urdinentzat. Lau eta huts. Partiduan sartzen den, bikote urdina. Ez dut txartu ikusten, Paula, ondo gozatzen pilota. Baina momentuz, batzuk txapaspira, beste batzuk goiko toldora. Partiduan hobeto sartzen diren eta partidu polita ikusten dugu. Lutxiren lehendabiziko tantoa izan da sakez, 5 eta huts. Erki
bihurritu du Ezker Hormaren kontrasakea, indartsu erantzun nahi izan dio Paulak, baina ez du osmatu, 6 eta huts, Azkardoa, bigarren mailako finala oraingoz binipein. Eta ikusten gabi sarrera hona, Asko, bai. Eta puzle gehiago sartzen ari dira gainera. Paularen erantzuna baztertuz, Iratxek ezin eta horreneko tanto orain urdinentzat txaloak. Ende artetik, Markagailuan oso atzetik, daudenak animatu nahian edo, 1 eta 6. Ematen du pelota aldaketarik ez dutela egingo, pelota bardinarekin jarraituko deuriela, eta ia oin Arrate sakearekin dauela, ia tanturi lortzen duten. Errestoan Iratxe, Paula, Iratxe. Hutsik egin gabe orain arte gorriak. Akatsak egin dituzte urdinek. Horri esker Markagailuan alako aldea. Baina neurketa hasi baino ez da egin. Paula Iturbide. Ipareta Iratxek. Arrate. Leja da. Txapapera lehen epatu duzu. Iragarri duzu. Horrelakoak egingo zituela. Baina lehen da bizikoa itzaio ongieko. Bai, izan txapelketa guztian zehar eskuetatik nahiko justu ibili dela Iratxe. Txapelketa honetarako prestatu eginda, baina eskuetatik justu samar dabil. Eta dejadatxoa horregatik nik uste asko erabiltzen duela partiduan zehar. Baina, bueno, lehenengo dejadatxoa hau ez zaio bera nahi zuen bezala irten. Jokoan 9. tantoa. Iratxe. Paularen ezkerraren bila. Aurkitu du. Artean Lutxi sartu da ezkerrez, kantxaren erdian. Arratek moztu txapa gainean, atzera Iratxek. Kantxaren erditik, pelota bildu nahian, Ezker Horma harrapatu dio. Altura ematen ari dira pilotari bi atzelariak, ondo atzeratu du Paulak, ezin. Iratxek ezkerrez, 3 eta 6, jarraian bat bestearen atzetik 3 tanto egin dituzte Arratek eta Paulak. Bueno, hortxe dauz, aukera dituzte partiduan sartzeko. Arratek ere sakean hobeto asmatzen duen. Iratxe ezkerrez, Paula. Eskubiz joko du atzelari nafarrak. Altura egokia ematen asmatu duela dirudi, naiz eta lehendabiziko tantoetan huts batzu egin dituen, oraingoa txapara joan zaio Arrate Gazteluri eta sakea berreskuratu du Lutxi Fonsekak. Zazpi eta 3. Aurrelari gorriaren sakea, botea ez du behar bezalakoa egin, hala ere tanto izan da. Paulak ez baitu atzetik ondo erantzun, 8 eta 3 sakez egindako 3. Azpitzapelduna, bikote gorriagaz eta bikote urdinagaz aldiz haien entrenatzailea, Joanes Kamara, txokoan emakume pelota elkarteko entrenatzailea. Ipareta ona Arratek, atzera egin behar izan du urrats bat. Ondo. Lutxik. Iratxeren dejada, oso ona. Ona. Hasieran aipatu doan bezala, ondo menperatzen ditu espazioak, badaki pelota botatzen aurkaria ez dagoen lekura, eta orain bai ondo ikusi dugu. Dejadatxoan Aita Zabalera, eta 9. tantua lortzeko balio izan duen tantua. Sake erdira atera du nahi Lutxik. Zabalean Ezker Hormaren bila jo du. Iratxek atzera.
Artxu Paula. Arrabetzun bizi dira Lutxi eta Paula gaur egun, baina ez dira hemen jaioak. Berantxea, Lutxi Fonsekan kasuan, Oviedokoa da bera, Asturiarra, gaur egun Larrabetzun bizidana, euskaraz ikasten dabilena eta eskupelotan jolasten dabilena. Eta bestetik, Paula Iturbide Iruñarra, baina gaur egun hemen Larrabetzun bizidana. Eta bere aizpa, Iturbide tarra bebai, Iruñan orain martxan jarri duen emakume pelota elkartea, Aldatze izenekoa. Eta hiru txapara jontzaio Paulari. Beraz, Bizkaitik kanpora ere datzen ari da pixkana, modalitate hau. Bai, pizkanaka, ia ze aintzindariak izan ziren haien proiektua martxan jarrita, telebistatik lehenengo txapelketa ofiziala jarrita, emakumeak zuriz pelotalekura jolasten hasita, eta horri esker, egia da beste herrialde batzutan ere hasi direla, herri konkretu batzutan hasi direla emakumeak eskuz jokatzen, eta espero dugu pizkanaka hori aurrera joatea. Horre Iruñan hasi dira, Bartzelonan ere hasi dira. Orain dela 3 hilabete txokoan emakume pelota elkarteak hemen bertan topaketa bat antolatu zuen, eta Bartzelonatik etorri ziren 4 pilotari jogatzera. Eta orain apirilak 23-24an badoaz berriz ere Bartzelonara bertara topaketa bat egitera. Errioxan eta Araban ere badira pilotariak eskuz jokatzen, eta esan bezala pizkanaka aurrera doa. Gero Gipuzkoan ere badakit horre proiektu bat martxan jarri nahi dutela, eta datorren urtean ziurrenik Euskal Herriko txapelketa bat antolatuteko moduan egongo gara. Halakorik ikusten dugun. Laugarren tanto aurdinek egin dute, baina alde handia dago oraindik markagailuan. Iratxe Ibarra. Paula. Erdian Markinarra gutx egin du orain Iratxeek. 5 eta 11. Iratxe Ibarra, Serafin Ibarraren alaba. Markinako pelota eskolarako arduradun nagusia den alaba. Orain dela 2 hilabete edo Markinan bertan omenaldi bat egin zioten. Gaur ere ziurrenik hemen izango da. Beste alaba ikustera etorrita. Hori da. Hortxe da, Iratxe. Paula. Deja da Iratxek. Iritsi da atzelari nafarra. Eta aukera orain bera erasoan hasteko. Ondo baztertu du. Ozta iritsiko da frontisera. Arrate jokoan sartu. Aurrelariak erdialdera etorri dira. Gehiago parte hartu nahian. Ondo Lutxi. Baita Paula ere. Zabaldu egin nahi izan du orain Iratxek. Iritsi da Paula. Txapa gainean utzitakoa. 12. 12 eta 5. Eten bat egin dute pilotariek eta guk Sararen gana jotzeko aprobetxatuko dugu, Sara. Inigo Gaztelu, Larrabetzuko alkateagaz nago hemen, eguerdion. Eguerdion. Bueno, partia ona ikusten ari gara, ez da? Bai, benetan polite, kriston giroa dau, ikusi aldozu hemen herri bat dago honen atzean, eta kriston giroa dau eta partio polite ikusten gabiz. Orain bertzen doaz 12 eta 5, eta bueno, hemen gauz, animetan gure herriko neskatiarik. Pizkanaka bete eginda Larrabetzuko udal pilotalekua, Bai, pizkanaka bete eginda, eta lehen esan dugu moduan, kriston giroa dau. Frontea beteta dau, 400 persona egongo gara hemen herrien, eta benetan arro egoteko moduko asunto bat dau. Arro eta posik gaur gainera, nesken partia bat ikusten ari garelako, ez zuen ematen akaso inoiz helduko zanik egun hau, Bai, esan doin da urte pare bat amatek esango bazen nolango gauza bat ikusik egonela Larrabetzu, Euskal Herrian, ez genuen sinestuko da baitu. Azkenean ekinez errelea egin da, ez da. Bueno, Larrabetzun bertan dekuz 50 neska jolasten duera
pelotan, bai palan, bai esku pelotan, elkarte bideko guz, txokoan eta Olarreta pelota elkartea, eta benetan pozik egoteko modukoa da. Txokoanek gainera urte bete egin dago, ez da, orain? Ondala urte bi martxan hasi izan, igeze ja finala jolastu zen Zamudioko herrien, eta bigarren urtea bete dau, eta bueno, hemen dauz da, jotak edabiz, eta ia hogetan bar neska dabiz horretan, eta arro, lehen izan du moden arro egotekoa da, eta pozik egotekoa da. Larrabetzuko alkateak gaur hemen dago, baina ez da pilotalekura etortzen den egun bakarra, izan ere alabarekin ere etortzen zara, ez da? Bai, benetan, arrastietan hemen egoten gara nire alaba txikire 5 urtekoa, bai, hemen arrastietan ume pilo bat elkartzen dira, jolasten bai frontoe, bai esku pelota, bai palatan, eta hau herriko gune garrantzitsu bada, eta bueno, holan apurke sartzen badugu giroan eta jarraitzen badira bide honetatik, posik egitekoa. Aipatu oso, neska asko dago zela frontoira datozenak, ez da, baina esku pilota gutxian dabiltzanak gutxi ala Larrabetzun diote. Larrabetzun hogeita neska dabiz esku pilotan, eta gero beste daiz palan, eta egizan da esku pilotan hogeita lau uste dut neska dozela, eta kantidade garrantzitsu bada, osea, hogeita lau neska egotea jolasten, benetan uste dugu gauza garrantzitsu badala, ez? Txapelketa honek sekulako arrakasta izan du, iaz ere izan zuen Zamudion egindako finalean, eta gaur hemen Pablo Berasaluze, esate baterako badago armaietan. Bai, iaz izen zen lehenengo txapeltea eta urte eta bigarrena da federaziotik Larraitzuko udalara etorzinea esaten nahi zeurela urtolatu herrien, benetan gure aldetik baietxe zan genuen segiduen, eta arro gauz herrigaz, da arro gauz holango gozek egitegaz, ez? Da gu udalatik bakarrik esan behar dugu jarraituko dugula laguntzen eta bultzatzen honek ekintzan. Inigo Gaztelu, Larrabetzuko alkatea, mila esker segi gozatzen. Zueri eta eskerrik asko etortza gaitik honan, da hau partida etebetik emote gaitik. Eskerrik asko. Larrabetzuko alkatearen hitzak entzun ondoren, berehala ekingo diote berriro neurketari, bigarren mailako finala ikusten ari gara. Lutxi Fonseca eta Iratxe Ibarra batetik, Arrate Gaztelu eta Paula Iturbide bestetik. 12 eta 5 aurretik dira Lutxi eta Iratxe. Asturiarraren sakea laburregia izan da, 4 tanto lortu ditu sakez, baina orain falta egin eta eskuz aldatuko da sakea. Bueno, erdilanak egin dituzte ja gorriek. 12 eta 6 markagailuan, eta ia azkenengo txanpa honetan zer gertatzen dan. Iratxe eta Paula gehien beraiek ari dira parte hartzen. 13. Paularen utsak ekarri du. Eta Inigo Gazteluri bebai eskertu, ez? Berak esan duen bezala proposamena udaletzera heldu zaionean, zuen zalantzarik izan, eta azkenean Larrabetzura ekartea final hau berak aipatu bezala oso garrantzitsua zen Larrabetzuko herriarentzat eta txokoan emakume pelotari elkartearentzat. Eta ikusten dugu anera erantzuna ere oso ona dela, Ikusten dugu frontoia guztiz beteta dagoela, gainezka dagoela, eta momentuz, markagailuan alde haundia, baina partidu polita ikusten ari gara. Ezkerrez ondo eraman du Paulak, Lutxiren sakea. Atzera hiru indarrak, asko baztertu du, eta ezin izan dio erantzunik eman, Iratxe Ibarrak 7 eta 14. Eta esan hastian entrenamentu bi egiten dituztela, pelota elkartekoak, horre martitzenetan 6-etatik 8-etara eta egunetan 7-etatik 9-etara. Astean 4 orduko entrenamentua egiten dituzte, baina alkateak aipatu bezala 23 emakume dabiz gaur egun txokoan emakume pelota elkartean, eta 23 emakumeak banatuta daude 2 egunetan. Azkenean hor 10 eta 13 egiten dituzte entrenamentuak ordubiko saioetan. 15 eta 7, Lutxiren sakea, errestoa Paulak. Aukera orain Lutxirentzat jokaldia eginda tantoa bukatzeko. Moztu, bukatu du. 16 eta 7, oso erraz. Markagailuan aurrea hartu dute hasiera-hasieratik gorriek, 6 eta huts. Tartea orduan zabaldu eta geroztik
aldea haunditu baino ez dute egin. Ondo moztutako pelota, Azkenean horra ondo baztertu du, esker paretara. Eta Paulak eskerrez ezin eraman, baina iasko irudiekaz konparatuz, aste honetan ikusten ibilina zelako, ja, bueno, beste mailatxo bat ikusten zaie, peloteo gehiago ikusten da partiduan zehar. Bi bikote aldetik, gainera. Eta horrek esan nahi du, iaskoa ez zela kasualitatea izan, jarraitzen dutela entrenatzen, jarraitzen dutela eskuz jolasten emakumeak, eta pizkanaka maila hobetzen dabizela, eta itzaki barik pelota lekura hurbiltzen dabizela, eta jolasten dutela. Ia, Goiko txapa jo zuen pelota horri, baina barruan sartu du Paula Iturbidek. Iratxe Ibarra oso seguru ari da. Atzealde horretan eutsi eta eutsi. Ezkerrera pelota baztertu diotenean orduan izan ditu arazoak markinarrak, baina gainerantzean nagusitzen ari da atzeko kuadroetan utzik egin gabe. Iratxe zuloa zabalean ikusi du eta tantoa berak lortu du. 18garrena beste etenaldi bat egingo dute pilotariek eta aprobetxa dezagun. Sara norekin dagoen jakiteko, Sara? Pablo Berasaluze daukat, eguerdion. Eguerdion. Beno, Labritetik Larrabetzuko frontoira, Bai, azkenean gure bizia pelota da, eta bueno, gaur atzo ero enteratu nintzen partidak zeuzela, eta bueno, neskak ikusten oso gustora, ez? Zer iritzea daukazu nesken pilotaren inguruan, Pablo? Oso ondo, nik uste pelota deporte oso bolita da, eta bueno, neskak lehen epoka baten nik uste berri zen asko jolasten zen, 4-5 neska zegozen, eta bain barriro neskak ikustea pelota, nik uste gauza polita dela, eta bueno, aberge neska gehiago animatzen diren, ez? Neska asko animatzen dira, baina eskutsez akaso gutxi daude, oraingoz. Bai, baina bueno, nik uste hori denporakin neskak animatuko direla, eta bueno, ikusten da bain badau bezala neskak eta gainera polito jolasten dabe, eta nik uste mendik aurrera neska gehiago direla. Armaiak jende eslepo, hau ere bada posteko moduko albiste bat. Bai, gu ikusten baino gehiago de hemen dauz, ez? Baina bueno, hori seinale hona da, eta egia esan bai puretako, bai pilotarentzat gauza polita da. Zuri dagokizunez, nola sentitzen zara, binakako horretan? Bueno, binakako amaituta dau, oin udara prestatu apur bat, eta gero, urrian ja azkeneko partea jokatuko dut, eta udara ondo patzatzen dugun, disfrutatzen dugun, eta gero beste bizi bat, ez? Orain gutxi jakin genuen, ez da agur esan martzen niola kantxei, nik uste sumatuko dugula zure utxunea, Bueno, hori seinale hona izango da, baina nik uste oin pelotari oso ona dauz, bai Mikel Urrutikotxea, bai Elezkano, eta Bizkaia nik uste ondo dagoela eta horrekin jungo da aurrera. Mila esker, Pablo, segi gozatzen partidu honekin, Bale, zueri. 18 eta 7 utzi dugu partida, berehala helduko diote berriro. 4 tanto baino ez zaizkie falta aurretik doazenei, berotzen ari ziren, ez dira konturatu baimena izango zutela epailea bere tokian baitago, eta orain bai, hemendik aurrerakoa balekoa izango da, urrengo tantoa 25 jokatu dituzte orain arte, desoreka handia 18 bikote batek 7 besteak. Hortxe izan dugu, Pablito Berasaluze bai armaietan, emakumeak ikusten etorri da, atzo deitu zidan etorteko asmoa zuela, eta etorri da eta hortze dago. Gainera nik berari galderatxo bat egin nahi nion, zen ni badakit hor berak aipatu duen bezala berri zen egon zala neska bat nahiko ona edo oso ona, eta uste berari irabazten ziola. Ez dugu gogoratzen orain izena, uste dut abizena Teilleria zala, izenez ez dakit, baina gero aukerarik badago galdera hori egiteko, berak erantzungo dugu boto. Ondo zabaldu du Paula Iturbidek, Fonsekak eraman. Paula. Iratxe. Barruan egingo du botea, ez besoa jaso du. Eta tantoa urdinentzat. Bueno, ia heltzen diren 10. tantu horretara ia bi zenbaki egiten dituzten.
Oraindik partidua dago, 22 arte gauza asko gertatu aldira. Iratxe Ibarraren dejada oso ona, iritsi da Paula. Beste aldean orain, hori ez du inork eramaterik izango. 28 bata besteren atzetik. Bi dejada egin ditu Iratxek, bata txokoan, bestea zabalean. Bigarrenak izan du saria. Bueno, hortxe eskura dute finala, Ia esustereko erik ez dagoen. Baina 28ko alde horrekin aukera asko bikote gorria gaur txapela etzera eramateko. Eskubiz erantzun dio Lutxiren sakeari Paulak. Iratxe, ezkerrez jaso Nafarrak. Arrate, ezkerrez ere dejada txokoan. Nahi eran jokatzen ari da Markinako atzelaria. Luze orain Paulak. Urdinak erasoan saiatu nahian. Endabizi tantoa landu eta aukeraren baten bila dabil, baina ederki utzi dio Arratek eta aukerarik emanez. Iratxe palan jokatutakoa da, Eskuz, hasi zen, eskupelotan jolasten. Gero palako modalitatera pasatu zen, emakume guztiak izan duten arazoagaitik, jarraitasun bat estelako egon, horre infantil kadete mailera heltzen zirenean, emakume guztiak beste bide bat aukeratzen zutelako. Baina berriz ere errekuperatu egin dugu eta berriz ere eskupelotan jolasten hasi da eta gaur finalean sartu da eta tantu batera besterik ez emakume cup txapelketako finaleko txapela lortu ahal izateko. Azken tantoaren bila Lutxi Fonseca eta Iratxe Ibarra. Ezkerrez atzelari gorriak. Paula Kutz eta bukatu da. Emakume kapeko binakako txapeldunak bigarren mailan Lutxi eta Iratxe 6 eta huts. Hasieratik aldea lortu dute. Horri eutxi eta gero eta handiagoa izan da zuloa Iker erraz irabazi dute. Bai, 28ko emaitzarekin esan kanporaketatan, euren kanporaketatan txapelketan batera aurka jolastu dutenean 22 eta 16ko emaitzarekin irabazi zutela Lutxi Fonsekak eta Iratxe Ibarrak. Baina gaur finala da, partidu bat da, eta 28ko emaitzarekin, ikusiko dugu errez irabazi dutela Lutxi Fonseca Asturiarrak eta Iratxe Ibarrak. Euren artean ere ikusi dugu ondo eramaten direla, hor giro polita dutela emakumeen artean, hori gauza polita da, proiektu hau aurrera eramateko. Eta ikusten dugu frontoira gero eta ikusle gehiago sartzen ari direla. Lehen dabizeko partidua ez dute ikusterik izango, bukatu delako, eta irabazleetako bat, okerrezpanago Sara Gandararen ondoan dago, Sara. Bai, Iratxe Ibarra daukat hemen aldamenean, gaurko garaia, zorionak. Eskerrik asko. Markagailuari begira, akaso pentsatu daiteke partida arraza izan dela, ez dut uste hola izan denik, ez da? Ez, kontu da, ligilan eta hasi ginenien, nahiko ez du edo hasi ginen, lehenengo partiduen nire lagune apur bat urduri, neube aspaldixen pelotanen barik da, justu samarra hasi ginen, baina gero mejoretan junga geube, partiduz partidu hobetzen, alkarre hobeto ulertzen da, egiz esan pentsau, baina erreztsua egin dugu markadorien, eraman pentsetan alde hainbesteko egongo zanik. Zemoz horratze aldean, lehia? Atzien ebera jo itxen da unik baino geixa, inger geixa duke ordu nik buena itxera, eta gero aldala bera jarrimetan junaz, bera eskerra eskastxua duke, orduan aldala buena inarrimo, eta gero nose pinien aurria jugadira itxera. Zepozgarria dan, ez da, frontoia hainbeste jenderekin ikustea? Bai, eta ikezen nintzen egon, baina banekixen ikesbe jente asko gonzana, ze bideuen da ikusiot, eta bai egiz esan, hemen elarra betzune asko mobitzen die eta gaur erakutzi dabe. Aurrera pauso itzela emakume ontzat, ez da? Halako txapelketa bat egotia? Bai, ni adibidez, 20 urte baino gehiago da eskuzein barik egona zena eta umetan ibiltzen nintzen nien,
neska batek eskuz jokatzi gauza oso raru esan. Geu ginen holan bitxo raro batzuk edo, eta egiz esan noin holan ikustie frontoie beteta eta jentiek jarraitzen da bela nesken ezu pelotie, pozgarrixe da. Garai batean, igual pilotan ibiltzetik balara igaro hartzan, ez da? Hori da, bai, nipe adibidez pausoixe monaban, beha behin, 15-16 urtegaz ja injerrik ez deukezu mutilen kontra itxeko, beste neskarik esan egon inguruen, da aukera bakarra zan palazazti, gitxitxua sufritzen da errezaue da, errezaue, erosu haue eskutako minipez, gerri xantzako errezaue da, eta horra paseta ginen danok, eta batez neskak hor ebizelako. Zuk esan dozu, mutilegaz jokatu behar hori, aipatu dozu, oingo neskek zelako aukera dute garai bateko emakumeok egindako bideari esker, ez da? Bai, azken baten, gure kasu esan hori mutilekin ibili, eta gero, eltzezan edade bat, zure edadeko mutilekin ja ezin zendune injerra gaitxik, injer falta gaitxik, eta gazte hauekin jokatzen gendu, baina gero gazte horrepe azten ziren eta gelditzen ziren bakarrik. Eta gaur egun, adibidez txokoan nien lanai eskerrak, eta Bizkaiko Federazioak lagundute eta Gipuzkoan dabe badabiz, bada jenti eskuz jokatzen dabena, kontu edaukerak emoti eta txapelketak eta behipintzi, ez da, eta ez bakarrik urtien partidu bat, abestakinik amistoso moduen, txapelketa jarri eskero neskak hasiko dien trenetan. Eta gaztetxuentzako hau erreferentzi bat izan lehike. Norekin gogoratzen zara? Norekin? Markineko pelota taldekuekin, eta gero hemen bertako lagunekin eta kontrarizuekin, ez, oso giro ona egon da. Eta Markineko pelota taldekue bat ez umetan emotearen hori aukera hori, naiz eta mutilekin izen, jokatzeko, eta gaur egun olako txokoan modoko klubei, ez da? Horra, ibe eskerrak. Eskerrik asko, zorionak, eta segi gozatzera, titulu honekin? Eskerrik asko, zuri. Ez du esan nahi izan, aitaren izena, baina nik uste Serafinekin ere gogoratuko zela Iker. Bai, seguruenik. Azkenean Serafin izan zen Markinan pelota eskola martzan jarri zeuena eta horre urte askotan ibili dana kompetentzia handiarekin. Ze badakizu Markinan sexta puntak kriston indarra daukala, baina alanda guzti be Markinako pelota eskola gaur egun Euskal Herri mailan erreferente bat da. Orduan hor ikusten da zelako lana egindan, ez? Eta gero iratzek aipatutakoa, hori esaten gabizela. Azkenean ikusten ari gara pelota elkarteatara neskatia pila bat hurbiltzen direla eskupelotan jolasten, eskupelota gustokoa dutelako, eskupelota maite dutelako, eta gero zoritzarrez ez zaiela jarraitasun aukera hori eman, ez? Orduan hori da guk emetik bidali nahi dugu mezu guztia, emakume guztientzako. Aitzaki bari frontoira etor daitezela jokatzen, eta emakumeak bere espazioa duela pelotan. Bigarren mailako txapeldunak Lutxi Fonseca eta Iratxe Ibarra izan dira, berehala ikusiko dugu lehendabiziko maila, berotzen ari dira parte hartuko duten lau pilotariak. Irati Etxebarria, Patri Espinar, Nerea Sagarna eta Nagore Bilbao. Sara, beroketa ariketak egiten ari dira eta berehala hasiko dira finala jokatzen. Laster ikusiko dugu beste final hori, Larrabetzuko udal pilotalekutik, irabazle batekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta orain iragarki batzuk ikusi behar ditugu, merkatal aholku batzuk, laster gara bueltan, partida hasi aurretik galtzaia ere hartzeko aukera izango dugu, eta laster gara bueltan. Kaixo berriz ere, TVko ikusentzule, Larrabetzun segitzen dugu, Larrabetzuko udal pilotalekuan Emakume Cup txapelketako finalak zuzenean ikusgai, lehendabizikoa ikusi dugu, bigarren mailakoa hain justu ere, eta laster, galtzaile batekin hitz egiteko aukera izango dugu, baina bien bitartean lehen mailako finala jokatuko duten pilotariak beroketa ariketak egiten ari dira, ez da, Inigo eta Iker? Alaxe da bai, Sara, eta denbora izan dugu, gonbidatu ere zuregana etor dadin, bigarren partida jokatu aurretik, jendearen aurreko aurkezpena egingo dute, baina aurrez, Sara, uste dut aldamenean duzula eta hitz egin dezagun galdu duenetako batekin. Arrate Gaztelurekin nago hemen, Larrabetzuarra bera, etxean jokatu duzu, zer modu sentitu zara? Ondo, ez dut eukiegia esan aukera askorik pelotari joteko, bai ondo, gustora, bai. Galdu duzue, 28 markagailua handiegia izan da? Ez dakit, egunek eta egunek da, zoingoan eiakutoke bain ondo ibiltia, eta, gustora gauz.
edo nolare finalera iristea handia da gero, ez da? Bai. Eta gainera dekogun taldeagaz eta gero, ordun eta arro hau. Bai. Zer modu sentitu zara txapelketak iraunduen denbora guzti honetan? Ondo. Ez dakit, partideko olgeotez, eta apurka igoten, eta azkenean finalera gara, ondo, posi. Neskentzako importantea oso hau, ez da? Oso, bai, eta Larrabetzun geratzea baino, Euskal Herri osora idatu aldan saletasun hau. Hortxe mesua, orain lehen mailako finala ikusteragoaz, mila esker, Bai, zueri, eskerrik asko. Hortxe dira protagonistak, Irati Etxebarria eta Patri Espinar, gorriz jantzita, Nerea Sagarna eta Nagore Bilbao. Sakea beraiei okitu zaie, urdinei, eta ez dakit aurrekaririk bagote dagoen, hauen artean Amore eta Etxano jokatutako kanporaketa horietan, elkarren kontra indarrak unertu ote zituzten, Iker? Bai, bigarren kanporaketan aurka jokatu zuten eta egia esan txapelketako norgehiagoa ez duena hau izan zen, ez? Bikote gorri hau urdinaren aurka, zuk esan bezala, Patri Espinar eta Irati Etxebarria nik uste dut favoritoa direla. Gorriz irtetzen dira horrela banatu duguzelako kamisetak gaurkoan, baina favorito bezala eurek urtetan dira, eta partidu ez duena hau izan zen, baina egia esan Patri Espinar beste maila bat daukala eta berak beste abiadura bat ematen diola pilotari eta oso errez jokatzen duela pilotan, ikusiko duzuen bezala gaur, baina ikusiko dugu ia zer gertatzen dan. Lau pelotariak bizkaitarrak dira. Larrabetzukoak bi, Usan Txolokoa hirugarrena eta Laukizkoa bestea. Meroketa ariketak egiten ari dira, eta Irene Ortiz epaileak agindua ematen duenean jarriko da finala martxan. 22 tantora izango da, denak prest daudela dirudi. Hemendik aurrerakoak balioko du. Iaz, Zamudion jokatu zuten emakume kapeko lehendabiziko edizioa, aurten Larrabetzun gara. Iazko irabazlerik ez dago tartean, beraz, txapeldun berriak izango dira aurtengoak, aurreneko tantoa sakez lortu du Nerea Sagarnak. Naita botatako sakia, Azkenean Zabalera atera du Irati Etxebarriaren bila, eta haientzako lehenengo tantua. Bigarren sakea aterako du Nereak berriro Zabalera. Irati Etxebarriak erantzun dio, ondoren txapazpira Nagore Bilbaok bota du, bana laukoteko gazteena, bera dugu. Bai, 14 urtegaz kadete mailako lehenengo urteko kadetea, Laukizeko pilotaria, hau ere berez Laukizeko pelota eskolan eskuz ibilitakoa eta aurten palako modalitatean ere sartu da, baina hau da Olarretako pelota elkarteko beste pelotari bat, emakume kap txapelketan izena eman duena, eta ikusten duzu oso ondo jokatzen duela ere. Pelota zaila eraman du Nagorek, ezker eskubi, joa erakusten ari den lehendabiziko pilotaka da hauetan. Patri Espinar. Baina Nagorek. Txapa jode. Txapa, bai. Baina bi pelotaka da jodituen, Patrik. Bai, Patrik hasieran aipatu dudan bezala sekulako errestasuna dauka eta oso maila handia eskupelotan jolasteko. Gero ia elkarrizketatzen dozuen, baina seguruenik berak aipatuko dugu eskupelota asko gustatzen zaiola, eta gainera Patrik uste dut 17 urtera arte jokatutakoa dela, 17 urtera arte, mutilekin batera eta tokesko pelotarekin ere. Eta Patriri asko gustatzen zaio eskupelota, eta berez kirol guztiak ere oso ondo ematen zaizkio, heziketa fisikoan lizentziatua da, eta oingo udan Bilboko jaietan ere pilotaleku mugikorrean Maider Mendizabaleren aurka jokatzen ikusteko aukera izan gendun, sekulako partidua ikusi gendun, eta espero dugu datorren urtean txapelketan aurka jartzea. Eskuz, diozu. Bai, eskuz.
Palan jokatutakoa dira, Palan Gipuzkoako Federakuntzan lanean ibilitakoak ere, teknifikazioan, palako modalitatean, baina biak eskupelotan hasitakoak. Baina beste aukera bat izan liteke, bietan jokatzea, desafio modura, eskuz eta palaz. Hala da. Oso ondo moldatzen baitira biak bietan. 4-1, gorri jarri da pronostikoa, 4 tanto jarraian. Iratik eta Patrik egin ondoren, txapa gainean, ez du harrapatzerik izango. Eta sakea berreskuratuko du Nerea Sagarnak eta ikusiko dugu, lehen da biziko bi sakeak Naita Zabalera atera ditu. Oraingoan ere Iratiren bila joango ote da? Oraintxe ikusiko dugu. Ni momentuz hor atzelari bien arteko maila polita, ikusten dana. Nagoreri ere ikusten jakoz eskubiak ondo menperatzen dituela eta Patri Espinarre baita, peloteo polita ikusten ari gara, bai? Kanpora. Bai, baina Arriskuari. asmoa ona, baina txarto urten zaio. Zabaletik Zabalera sakatzeak arrisku hori dauka. Gehiegi zabaldu eta kanpora joateko alegia. Alaxe gertatu zaio Nerea Sagarnari. 5-2. Irati Etxebarriaren sakea, eskubiz jarri da Nagore Bilbao. Ezker hormaren bila, Aixe atera du ezkerrez Errez. Patrik, ondo eraman Nagorek, ezkerrez jarri da pelota kantxaren erdian egon arren. Zabalera orain, ondo Irati eta tanto aberatik. 6-2. Bueno, ikusten gabiz hau lehenengo mailako finala dela, Hemen este peleoteo bat ikusten da, luzeago jokatzen dutela. Aurten horregaitik txapelketa bi mailatan banatu doguz, bigarren maila eta lehenengo maila. Askoz hobeto ere irten da txapelketa horregaitik. Eta eurak ere, neskak ere posago eta askoz ere gehiago gozatu dute txapelketa guztian zehar. Papera bota du Patri Espinarrek, 3-6. Zabalera zabaltzen alegindu da, baina txapazpira joan zaio Patriri. Iaz aipatu duzu, maila bakarra izan zela eta iazko bi txapeldunak ez ditugu gaur hemen ikusi. Ikusi bai, baina jokatzen ez. Ez. Iazko txapeldunan Baraia Zarra eta Jone Aranguren izan ziren. Jone Arangurenek aurten ez du parte hartu txapelketan, eta hane Baraia Zarra bai, bere lehengusinarekin, Jone Goirirekin batera, baina lehenengo mailan jokatu dute, eta lehenengo mailan ikusten duzun bezala maila handia egonda, eta 3 tantu gaiti besterik ez, baina azkenean ez ziren finalean sartu. Txapelketa ona egin zuten, hane Baraia Zarrak eta Jone Goirik, baina 3 tantu gaitek, ezin izan dute finalean egon. Orain arteko tantori politena ikusi berri dugu, 7-3 Patrik egindakoa izan da azkenean, eta argi dago zein den urdinen taktika, behin eta berriro Iratiren bila joko dute, tantoa ea Zabal inguru horretan lortzen duten, badakitelako Patrik oso defensa ona daukala eta arriskutsua izango dela beraren kontra zuzenean jokatzea. Sakez egindakoa izan da, baina orain goz, naiz eta erasotu duten, oso ondo erantzuten ari da Irati. Bai. Hor bere bila dabiz, baina defentsa lanetan ondo moldatzen dabil, eta ikusten jako naiz da finala izen gustora dabilela, Esan be, Irati be neskatila zanean, Larrabetzuko Larreta pelota elkartean izen eman zuela eta pelotan jokatzen hasi zela eta 2-3 urtez pilotaria izan zela. Eta lehen aipatu bezala, proiektu honi esker, Irati Etxebarria ere berreskuratu egin dugu pelotan jolasten. Patri Espinarrek erakustaldia eman du tantu honetan ere lehendabizi oso luze atzera jo, eta ondoren txapa gainean txokoan egindako teja da oso dotoria izan da. 9-3. Aurreneko finala ez da berdindua izan, oreka falta izan zaio, eta bigarrenak bide berbera daramala ematen du. Atzera Patrik, ezkerrez. Seitik Nagorek eraman, Zabalera.
nora bota azkar ikasi dute, baina Irati oso ondo ari da. Eta Nagore be bai, Azkenean Patrik luze jokatzen dio, baina hortxe defentsan ibili behar duenean bere lana ondo betetzen. 10-3, piparetaz tantorik egin gabe zegoen Usantxolokoa eta oraintxe ikusi berri dugu. Zeinen ondo menderatzen duen jokaldi hori ere. Koska dago, Patri eta beste pelotarien artean. Bai. Alde handia. Azkenean Patrik ordu asko sartu ditu frontoian eta hori ikusten da. Nagorek ere sartu ditu, baina oraindik gaztea da eta Iratik aldiz gaztetan sartutako orduak orain berreskuratzen. Eta Nerea Sagarna lehenengoz aurten hasi dena, txokoan emakume pelota elkarteari esker izena eman da pelotan hasitakoa. Eta oso ondo egiten du, eta oso ondo ematen dio pilotari, eta oso ondo ezagutzen du pilota mundua. Ez dakit telebistan asko ikusitakoa da edo, baina espazioak eta oso ondo menperatzen ditu. 11-3. Irati Etxebarriak aterako du. Bitanto egin ditu orain arte Sakez. Baztertu iruter dira. Nagorek eraman. Patri. 6. kuadro ingurutik. Zabalera naita Nagorek. Irati txapagainean tanto. 12. Etena egingo dute pilotariek eta guk berriro Sara Gandararen gana joko dugu, Sara. Juan Manuel Fuentes, Bizkaiko Federazioko presidentea daukat hemen aldamenean, eguerdion. Eguerdion. Bueno, azteko armaietatik, jende asko gerturatu da emakume cup txapelketako finala ikustera, Bai, oso polita dago grada, oso polita da, oso giro polita, atsegina, eta hau da importantena, jendea etortzea ikustera eta giro polita eukitzea, bai. Desken pilota bultzatzea, ezta? Bai, hori da, orain dela 4 urte hasi ginenean federakuntzan, gure helburu bat izan zen, nesken pilota bultzatzea bai eskupilotan, bai paletan, modalitate guztietan, eta hemen gaude. Helburutik gauza bat edo proiektu bat gauzatu arte, bide hori luzea gogorra izan da? Bai, oso gogorra, ez dago ohiturarik, betidanik pilota izan da gizonentzako ematen du, eta oso gogorra izan da, baina pizkanaka emakumeak animatzen ari dira eta hor gaude, bai. Izan ere, gaztetan neskek bai badutela, bai badugula aukera frontoietan mutilen aurka jokatzeko, baina federatu mailan akaso hau falta zan, ez da, horrelako txapelketa. Bai, horrelako txapelketak oso importanteak dira. Neskak txikitan hasi dira jolasten, baina gero adina batekin utzi dute, ez daukatelako jarraipenarik, orduan, orain ja txapelketa honekin, txikitan hasi diren neskak, badaukate non engantzatzea jarraitzeko. Horietako bat, Patri Espina, kaso, ez da? Bai, hori da. Kasu horretan, hor daukagu gure pilotaria Usansolokoa, txikitan egon zela jolasten, eta gero ez zegoenez txapelketari jarraipena emateko, utzi zuen eta hasi zen jolasten paletan. Eta orain, txapelketa honekin hasi da berriro jolasten. 12-3, markagailua bizka bat desorekatua bada. Bai, hor dago, Patrik diferentzia markatu du, argi eta garbi. Denbora luze egon da jolasten eskupilotan txikitan eta nabaritzen da pilo, bai. Bueno, eskerrik asko segi gozatzen partidarekin. Zuei, eskerrik asko. Jose Manuel Fuentes, Bizkaiko Federazioko presidentea, honek palaz jokatzen dituen alabak baditu, ez dakit eskurako pausua emateko asmorik baute duten, Iker? Jose Manuel Fuentes presidentearen 3 alaba pelota munduan dabiz, alaba nagusia eta erdikoa palaz eta txikia eskuz. Txikia dabil eskuz. Eta egon dira animatuta txapelketa honetan parte hartzeko, baina azkenengo unean beste txapelketa batekin batera jokatu behar zutelez, ez dute izena eman, baina seguruenik datorren urtean animatuko direla eta jokatuko dutela eta parte hartuko dutela. Txapa jodu, txapa gainean jarri nahi zuen pelota horrek 13-3.
Pronostikoa gorrien aldekoa zen, eta orain goz, bai ez da ezaketela ematen du. Irati Etxeberria erasotzen saiatu dira Nerea eta Nagore. Atzean Patrirekin zerikusirik zereginik ez daukatela ikusita. Zabaleti pilota txaparen gainera, baina kanpora hori ere. Bai, txartzat eman dute. 14-3. Eta etenaren ondoren badirudi Patri Espinarrek ere pixka bat saiago hartuko duela hemendik aurrerakoa, neurketa oso bideratuta dauketela ikusita. Iratiren sakea. Nagore. Patri. Luze. Zabalera atzelari urdinak, Iratik utz. 4-14. Venga, ia hortxe aukera lortzen duten, tantoa lortuta sake hartuz bikote urdinak aurrera egiteko markagailuan. Iratik erne egon behar du hemen Zabalean, orain arteko sake guztiak berari zuzendu baitizkio, baita hau ere. Bai. Baina arresto hona Iratina, Aukera orain berak. Aurkariak estutzeko. Patri. Ona izan da. Tanto egin nahi izan du Zabalean, baina txapapera jantzaio Patriri, 5. urdinentzat. Armaia beteta. Iaz baino jendetza handiagoa, Iaz bez Amudion jendetza handia, gainera horre grada portatil hori jarri behar izan zuten udaletzekoak azkenengo orduan. Baina gaur hemen ere 500 jesarleku jesarrita daude eta alandabe zutunik ere jendea badago, Sakean Nereak Zabalera, ondo erantzun dio Iratik. Txapa gainean, tantoaren bila Nagore Bilbao, baina ondo iritsi da Patri. Zabalera berriro. Iratik, kanpora bota, 6. Badakite, nori bota behar dioten. Azkenean Patriren aurka jokatzea oso zaila da. Eta Iratiren bila dabiz, baina orain arte Iratik ondo erantzun du, oso ondo. Bere bila dabiz, baina defentsa lanetan oso ondo eta gainera ikusi dugu horre ondo moztutako tantuei esker 2-3 tantu ere lortu dituela. Erantzun berriro Iratik. Nagore orain txapa gainean moztu nahian. Patri, Nagorek ezkerrez ondo. Boleaz orain Patri Espinarrek. Nerea, atzera indartsu Patrik. Iraman, iritsiko da. Patri, txokora orain, baina ezin izan du Nagorek eskubiz eraman. 15. gorrientzat. Pelota zaila beraman du emetik, 5 kuadrotik ondo eramandakoa. Baina badoaz aurrera markagailua, bikote gorria. Irati Etxebarria eta Patri Espinar. Patri Espinar gaur egun Hernanin bizi da. Gipuzkoako pelota federakuntzan teknikari bezala ibilitakoa da. Irati, Nagore, Iratik bere burua lurrera botata eraman du. Pipareta orain ona. Oso ondo Nagore. 7-15. Ondo. Eta armailetan jendea normalean horrelakoetan Aulenaren alde jarri hoi da eta hori sigartatzen ari zaie Nereari eta Nagoreri markagailuan oso atzetik dabiltzela eta jendearen babesa eta bultzada izango dutela. Bai, hori ikusten gabiz. Patri. Hor Nereak Zabalera atera nahi du, baina bigarren sakea kanpora joan zaio eta oin beldurrakin dabil, Ez duen larregi zabaldu nahi, Zabalera. Irati,
Txost egin dio pelotak eta kanpora bota du ezkerrez Nagorek 16 eta 7. Aurreneko tantoa Nerea Sagarnak egin du, baina geroztik aldea handia hartu dute aurkariek eta alde hori handitzen saiatzen ari dira. Sake ona Iratirena, uste baino gutxiago ateratzaio Nagoreri ezker hormatik, deja da Arroxamarra, iritsi da Nerea, Irati, eskatu Nagorek, txapa gainean Zabalera, tanto. Restorbu pizka igual egin dio Nereak. Baina hortxe, Iratiren bila dabiz, eta lortu dute, 8. tantua. Bigarren mailako finala 22 eta 8 amaitu da. Eta lehendabiziko mailakoan gutxienez. Lehendabizikoan galtzaile gainera tanto egingo dituzte. Erdira sake orain, Patrik erantzun du oso indartsu. Nagore, ezkerrez Patri. Nerea. Atzera Patri gairez ezin. Nagore Bilbauk, 17 eta 8. Hor Robeto bi pausu gehiago atzeratu eta botez jarriko bazan, baina erabaki du Eskerso da Manos defentsa lan hori egitea, baina azkenean txapazpira joan zaio pilotaka da hori eta 17. Tantua. Ia lortzen dute meintzat bi tantu egitea, ez? Hori txerasoa zenean be bururako esaten balio du, pizkat balio du, ez? Atera du Iratik, txapa gainean atzetik Nagorek, ezkerrez orain oso aurrean utzi dio Patriri. Zaila izango da hortik eramatea, baina lortu du. Ondo. Patri berriro erasoan, txapa gainean Nagorek ezin, 18 eta 8. Jodezagun berriro Sararen gana, aldamenean pelotari izandako bat baitauka Sara. Carmelo Ariz Navarreta injustu ere, guardion. Bai, guardion. Beno, Larrabetzuko frontoira gerturatu zara, nesken pilota ikustera, hau duela urte batzuk ezin eskoaz irudien, ez da? Bai, eskuz horitzarrez, aspaldi olakoak ez da gertatu. Egon direz da dago, soneien neska asko alebinen mailan da neskak pelotan da bizena oso ondo. Polito gainera mutilekin da horre maila berean. Horitzarrez gero, bueno, zeukan jarraipenik pelota neska munduen eskuz. Da, bueno, pastan ziren beste molaketa batzutara, pala bezala. Da, nik uste oso garrantzitsua da, ze, bueno, orain dauzen neskatiak badokate gero non jarraitu eskuz jolasten, da olako txapelketa bat egotea oso garrantzitsua da. Batzokaz eta bestekaz berbetan lehen, adin bat duten neskek bidea egin dutela nolabait, ez da, Patri bat esate baterako mutilekaz jokatu izana, palara pasatu behar izana, eta orain begira aukera badu pilotan aritzeko. Bai, alaze da ez, gainera eurekin hitz egin ezkero, da eurek ez da eurek beti nahi izan zuten eskuz jarraitza ez. Ono palan begustura dabiz, baina nahi zuten eskuz jarraitza, eta nik uste, Patri moduko neska mordu edau zumetan ondo dabizenak, eta gero itxi izan dutela pelota jokatzen, baina ikusten da, pelota neurriko pelota honekin, pelota jokatzeko pelota batekin, mutilen kontraiteko moduen badauela, ez? Eta lehen Pablo Berasaluzek esan digu, armaietan, beraiei baino jende gehiago joan zaiela frontoira ikustera, ez da? Bueno, Pablo hori neko jarraitzaile asko dekor bera be, baina, bai. Nik uste final bada, egun polita daurentzako, neskantzako, eta nik uste aurrekari moduan kriston meritua daukaten neska hauek, ze euren eskuz, badino txu, eta maitik urte gitxitara txapelketa polit bat egongo dela, eta neska asko maila handia izango dute eskuz jolasten. Partida ona ikusten ari gara egia esan, urdinek hartu dute aurrea markagailuan haseta berehala, baina oin badirudi gorriek ere hortxe egon nahi dutela. Bai, ikusten da, gorriak beste mailatxu dago, batez be Patri hor ezberdintzeko pelotaria da, beti da nik umuometatik ezagutu nik usan solon mutin jogatzen, da kriston mailaukan, da berriro ontxe eskuz ikustea, gozada bada, eta ikusten da postura guztia menberatzen duela, eta
Da, holan ikustea neska bat pelotan, postegoa da, ez? Oso indartzu ematen dio pelotari, atzera ematen dio asko, eta seguru nago eta lehenago esan dugu, ez da mutilen bat edo beste hartuko zuela mendean. Bai, nik uste laster desafio txubete prestatu beharko dugule mutilen baten kontra, ze ikusten dago gotxu da biela, fizikoki betopera, eta, bueno, duai guztia dekoz pelotan oso ondo ibilteko, ez? Hortxe erronka, eskerrik asko, Carmelo. Bale, zuei. 18 eta 8 utzi dugu partida, Carmelo Ariz Navarreta, pelotari profesional izandakoa, eta gaur egun, Iker Amarika bezalaxe, Bizkaiko Pelota Federazioan, eta lanean ari dena. Bai, hortxe dabil, tenifikazio proiektuan 22 azpiko eta senior mailako pelotariekin batera, teknikari bezala. Eta gaur be, emakume cup txapelketako final honetara ikustera hurbildu da. Falta egin du sakez Irati Etxebarriak, 9. Nerea eta Nagorerentzat. Aurreneko aldiz. Txokora atera du, baina ez du erantzpenik izan. Patrik erantzuteko agintzen bera, hasi da orain eskubiz. Bi eskuz, jotzen du indartsu, biekin dauka konfiantza handia. Nagore urrutitik ezin pilota frontixeratu, 19 eta 9. Bai, talen komentatu dute desafio bat antolatzen duten Patri Espinar beste gizonezko baten aurka. Gaur egun Patri Espinar badago jokatzeko moduan edozeinen aurka. Baina niri gustatuko litzaidake Patri Espinar eta Maider Mendizabal ikustea haien artean, haien norgehiagoka bat horrelako pilota leku baten. Beraz proposatuko dugu, antolatuko dugu. Bigarren falta jarraian egindu Irati Etxebarriak sakez eta iritsi dira. 10 kopurura, Nerea eta Nagore. 10 eta 19. Nerea Sagarnaren sakea, erdikoa, Patri. Ondo. Nagorek ezkerrez, pipaketa orain. Nereak bihurritu. Eraman eta aukera dauka orain erasotzeko, baina bera zegoen tokira bota du. Buruz gain pasatzen saiatu beharrean. Azkerka da, txokora. Eta gertuago hau. Erraz ikusten zaio Patriri eskubiakien, Eskuma zein ezkerra. Nagore Bilbao. Patri. Ondo. Garren tantoa gertu dute gorriek. Iritsi Nerea. Eta bertan utzi. Patri Espinarrek 20 eta 10. Bera da zalantzarik gabe. Laukoteko izarra bera ari da finala usten. Bai, aipatu dugu hasieratik, berak beste maila bat duela, eta naizta txapelketa 2 mailatan banatu, azkenean Patrik esan bezala ordu asko sartu ditu frontoian, 17 urtera arte esku pelotan jokatzen ibilitako pelotaria da, eta naiz eta urte askotan pelota utzita izan, ondo ikasitakoa, hortxe dago, eta gaur ikusten ari gara. Nereak zabalera, Iratik irantzun, orain txokoan, atzera asko arrotuta Patrik eta hortik pelota hori itzultzea oso zailatzen. Arrotu eta baztertu. Horre azkenean 5 kuadro inguru horretan egindako tantu guztiak luze jokatu duelako izan da, baina luze jokatuta aparte, ondo baztertutako pilotak izan direlako. Azkenekoaren bila abiatuko dira Irati Etxebarria eta Patri Espinar. Txapelak lortzeak dira. Azken tanto egitea falta. Iratiren sakea. Ondo jodu atzera Nagore Bilbaok. Patri. Eskatu. Aurrean txapagainan utzi, eraman Iratik. Patrik zabaldu, Nerea hortxe da. Bildu, aukera orain Nagorerentzat. Tanto izango da.
Bueno, hortxe, 11. tantua, Lehenengo finala 28ko emaitzagaz bukatu dute, oingoan 11. lortu dute, eta ia Nereak izango duzakea berriz, ia kantu gehiago lortzen duten. Elkarri kontra jokatu zutenean 16 egin zizkieten Nereak eta Nagorek. Amori beta Etxanon, gaur oraingoz 11 egin dizkiete. Irati. Zabalera Nagore, Irati. Txapa gainean txokoa orain. Atzera Patrik. Aukerako pelota Usan Solokoarentzat. Ez du bukatzeko asmorik erakutsi, baina huts egin du. Nerea Sagarnak eta amaitu da 22 eta 11 irabazi dute. Iratik eta Patrik pronostikoa bete egin dute. Ikerretan nahi baino gutxiago estutu dituzte Nereak eta Nagorek favoritoa. Txapelketan zehar, aipatu bezala, haien kanporaketan 22-16ko emaitzagaz amaitu zuten partidua, Patri Espinar eta Irati Etxebarriak irabazita, baina partidua estuagoa izan zen. Baina gaur, lehen esan dugun bezala, finala da, final egunean, hortxe dago urduritasuna eta beste partidu bat da. Eta egia esan, alan dabe, partidu nahiko polita ikusi dugu. Horre Nagore Bilbao ere ikusi dugu maila polita duela eskupelotan jolasteko. Nerea Sagarnan meritua ere, jakinda aurten hasi dela eta urtebete baino ez daroala eskupelotan jolasten. Finalera sartu dela, lau kanporak eta irabazi ondoren. Eta 22-11ko emaitza horrekin posik egon behar dela. Eta uste dut protagonista nagusia Sarak ondoan duela, Sara? Espinar daukat hemen aldamenean, aurrena, zoriona. Mi esker. Partidu ona ikusi dugu, baina markagailuan aldea, ezta? Bai, aldea, ligillako partiduan ezen hainbeste diferentziagon. Oraingoan, nola ibili ziren aurrekoan nahiko gertu gure gugandi, nahi nun hasieran jarri pizkat fuerte, distantzia pizkat hartu, urrundu beraiengatik eta ero relajatu, baina azkenean nolan gelditu da ikusi zuen bezala. Erlajatu gabe, esan berri didazu. Bai, erlajatu gabe. Ze moduz ikusi oso txapelketa, urtengo bigarren ekitaldi hau, emakume cup txapelketarena? Aurrek urtearekin konparatuz, nik uste dute hobetzen dijoala pizkanaka. Aurten bikote gehiago hartu dute parte, maila pizka bat ere handiagoa izan da, altuagoa izan da, orduan urtetik urtera pizkanaka hobetzen doa gure joko maila ere, eta txapelketaren joko maila. Eta hori da, erronka, ez da, urtetik urtera, eta txapelketa hobeagoa eta ikusgarriagoa egitea, ez da? Bai, nik uste dute aurrekoan ere esan nun prentzan, helburua izan behar dela, hemendik aurrera urrengo urtetan zabaltzea Euskal Herri mailara, Euskal Herri osora, han baditugulako ere probintzi ezberdinetan pilotari osonak, eta jokatzea pilotari berenak. Patri, zuretzako oso polita izango da, ez da, zu eskupilotan hasi zinean, baina danok badakigu etzegoela aukerarik jarraitzeko horretan eta palara pasatu behar izan zinela. Hori dana nola bizi izan duzuzu? Esan duzun bezala, nik 17 urteekin utzi behar izan un pelota, mutien kontra zulako indarrik, gero palan ibili nintzen beste kirol batzukin batera ere, eta egia esan nilaz nun espero olako partidurik, olako txapelketari jokatzea, telebistan aurrean eta inoiz ez digutekin kasurik telebistak. Orduan ez nun espero, eta aurrek urtean ja ikusi nunean txapelketa egin zela, egia esan posgarria da ikustea olako kintzak egiten direla, eta postua egiten dozuela zuek ere tarteka olako txapelketak ateatzeko telebistan. Orduan, posgarria da olako txapelketak egitea, eta niretzako ere rengantzatu naz, trenera igonaz, eta Iker Amarika zirikatu nindun parte hartzeko, berak esan zian, Patri, parte hartu behar dozu, eta, lizentziatu, fitxatera, eta hemen nago. Eta sasoi betean ere bazaude, ikusi zaitugu oso partida bikaina eginda, eta armaietan ere batzuek esan digute, mutilen bateo beste mendean hartzeko gaizatela, Oin ja, azken denboraldian ez naz asko ibiltzen ja, ez pala, ez eskupilota, nabil beste kirol batzutan, gorrika, mendia, eskalada, eta orduan horri esker sasoia mantentzen az. Baina, mutil batzuen kontra, segun ze maila duten, noski baietz irabazi aldiet. Nik nire entrenamenduak mutil batekin egin ditut, nire lagun batekin eskupilotaria,
Unai Alvarez Hernaniko pelotaria, orduan kriston potentzia, kriston intentsitatea sartzen zian, eta horri esker, bitu gaur hemen egonaz. Patri, zorionak, segi gozatzera eta segi pilotan jokatzen. Bale, mila esker zuei. Geroxeago entzungo dugu beste protagonistaren baten hitza, baina aurrez sari banaketa egitekoak dira, eta zentra gaitezen horretan, hemen aldamenean Iker Amarika zirikatzailea daukat. Bai, bueno, zirikatzailea ez dakit, baina bai animatu nion, esku pelotan berriz hasteko, banakienlako pelota asko gustatzen zaiola, eta, bueno, Gipuzkoan oraindik ez dutelez aukera hori izan, gainera berak Gipuzkoatik lizentziarik ez zuelez izan, Bizkaitik ateratzeko aukera izan duelez, horregaitik animatu nion emakume cup txapelketan parte hartzen, ez? Gainera, berak txokoan emakume pelota elkarteagaz harreman estua dauka, haiei ikastaro bat ere antolatu ziren, oindala 6 hilabete edo gutxi gora bera. Atzo ere badakit Iruñan egon zela aldatze emakume pelota elkartearekin batera beste ikastaro bat ematen emakume pelotariei, eta nola ez da Patri Espinar emakumeen eskupelotako modalitatean egongo, ez? Eta txapelketa honetan egongo. Merezi du, eta bera da gainera daukagun erreferenterik onena, eta egon behar da. Hasi da sari banaketa, lehen da bitzi, bigarren mailako finala, 22 eta 8 galdu duten biak. Hortxe dituzue, Arrate Gaztelu eta Paula Iturbide. Hasieratik aldea handiete aurkariek eta gero ezin izan diete. Atzetik aurrera etorrita harrapatu. Garaipen garbia izan da. Lutxi Fonseca eta Iratxe Ibarrarentzat. Babesleak ere horrelakoetan azaltzen dira eta esker antolatzen dituzue txapelketa hauek Iker. Babesleak. Bai, hemen eskerrak gehien bat Camposeri eman behar zaio, ez? Konserbaz Campos. Berangana zuzendu ginean, hortze Aintzi Labururekin egon ginen, marketingeko zuzendariarekin batera, proposamena hitzel gustatu zaion, berak aipatu bezala Iasko txapelketari jarraipena egin ziolako, finala ere telebistatik ikusi zuelako eta argi zeukan urte honetan bera babeslea izan nahi zuela, ez? Hortze bera da, txapela ematen ari dena, Aintzi Laburu, Campos etzekoa, eta eskerrik asko. Bestetik ere Alex Martinez dugu, Leioa Bageneko zuzendari komertziala, bera ere, pelota munduan sartu da, gustora sartu da, eta emakumeen txapelketa honetan ere egona izan du. Hortxe duzue, bigarren mailako podiuna, txapeldunak Lutxi Fonseca eta Iratxe Ibarra, eta txapeldun ordeak Arrate Gaztelu eta Paula Iturbide. Lutxik ikusten zaio ez dagoela ohituta txapelak jartzen, ere koletarekin ere zailtasuna dituela, baina Iratxe Ibarra Iratxe Ibarra beste tankera bat du txapela jartzen. Hortik hetxe egin beharko dute bigarren mailako protagonistek, ondoren lehen mailakoei tokia egin diezaieten. Larrabetzun gaude, emakume cup txapelketako bigarren edizioko azken egunean. Hasiera otsailaren lehendabiziko astean egin zuten Amorebi eta Etxanoko pilotalekuan bigarren jardunaldia ere hantxe izan zen, eta gaur honenen artean finala jokatu dituzte, eta bukatu ondoren hirugarren edizioan pentsatzen hasiko dira antolatzaileak, baina txapelketa honez gain lehen esan digu Iker Amarikak saiatuko direla Euskal Herri mailan beste zerbait antolatzen. Iaz egin ziren lehendabiziko urratsak eskupilotan emakumeen munduan, aurten hobekuntzak nabaritu dira, eta edatzea, zabaltzea izango da helburua hemendik aurrera. Asmoak badira, baliabideak ere aurkitu egin behar. Bai, badira, hor badakigu beste herrialde batzutako federakuntzak ere hasiko direla, eskupelotako modalitate hori gehiago indartzen emakumeen artean.
Hortxe Gipuzkoatik ere badagoelako eskaintza eta badagoelako gogoak horrelako txapelketak antolatzeko. Eta nik uste datorren urtean Euskal Herri mailako txapelketa ikusteko aukera izango dugula. Lehen aipatu diguzu, Bartzelonan ere badirela, lau neska jokatzen dutenak, Rioxan ere bai, eta jakina handik eta hemendik, zenbat eta pelotari gehiago izan, maila orduan eta hobea izango da. Eta bai, gainera kontutan izan behar da, palan dabizen neska guztiak ere eskuz jokatu dezaketela, guztiz kompatiblea dela, ze hemen azkenean kontutan hartu behar dena da, emakumea jarraitasuna izateko lortu dugun gauza bakarra da pelota moldatzea. Eta pelota berez biguna da, pelota gozua da, ez du kaltea handirik egiten eskura, eta horregaz batera eskuz eta palaz jokatu daiteke batera inongo arazo barik. Txapeldun ordeak igo dira podiunera, Nerea Sagarna eta Nagore Bilbao, eta orain txapeldunen txanda izango da. Irati Etxebarria eta Patri Espinal. Txapelak buruan dituztela, agurtuko dituzte Larrabetzuko pilotalekuko armailetan dauden pilotazale guztiak. Hortxe doguz, emakumeka 2016ko txapeldunak. Irati Etxebarria eta Patri Espinar merezitako txapela, sekulako txapelketa egin dutelako haien laukan beraketak ondo irabazita. Aipatu bezala partidurik ez duena haien aurkarien aurkakoa izan zen, Nagore Bilbao eta Nerea Sagarnaren aurkakoa. Eta gaur ere finalean 22-11ko emaitza horrekin, hortxe merezitako txapela eta posik. Eta esker beste pausu garrantzitsu bat eman duena emakumeak eskupelota munduan. Iaz finalak Zamudion izan ziren, lehendabiziko txapeldunak Jone Aranguren eta Ane Baraiazarra, haien lekukoa hor irudietan duzuen pilotariak unkituta gainera. Irati Etxebarria eta Patri Espinar. Lehen mailako txapeldunak dituzue horiek, oraintxe bertan gehituko zaizkie lehendabiziko finalean jokatu duten bigarren mailakoak. Horrez gain hemen Jose Manuel Fuentes, Bizkaiko Federazioko presidentea dago, Inigo Gaztelu, Larrabetzuko alkatea, babesleak ere bai, eta horixe da hortxe argazki polita, bai. Argazki oso polita, gaurko protagonista nagusikin batera, babeslekin batera, alkatearekin batera, eta esan bezala unkitu egin dira, neskak unkitu egin dira. Haietzako txapelketa garrantzitsua izan dalako eta pausu garrantzitsua esan bezala. Iaz Zamudion izan ginen, partidua grabatu eta gero eskaintzeko aukera izan genuen. Gaur berriz, zuzenean Euskal Telebistaren lehendabiziko katean ikusi ahal izan dituzue. Sari banaketaren ondoren, zorretan gelditu gara, lehen galtzaileetako batekin hitz egingo genuela esango dizuegu agurtu aurretik, eta halaxe izango da, Sara Gandara, zai baitago, oraintxe datorkio, galdu duenetako pilotari bat, baina gaur hemen, nik uste pozik daudela, irabazleak eta baita irabaztea lortu ez dutenak ere. Sara? Hemen irri handi batekin daukat Nagore Bilbao, eguerdion. Eguerdion. Galtzaile gaur bai, baina irabazle emakume denak, ez da? Bai, ja, jolaste daude kanporatua, ondo, posi. Bikote oso gogorra izan duzu aurrean, ez da? Bai. Patrien kontra ezinezkoa, ja. Ezin atzetik eta galtz. Finalera iristea, suposatzen dut, oso sari bikaina izan dela zegoen. Hemen jolastea, hemen kameran aurrean da. Kamerak eta jende ugari frontoian ere. Frontoia beterik egon da, da bai. Ez nuen pentsatzen hainbeste egon zonek. Zergatik ez? Ez da egit, hainbeste, bai jendea, baina hainbeste beterik egon da. Urduri egon zara horregatik? Bai, hasieran oso urduri. Hori esan behar nizun, akaso partidan sartzea kostatu zaizue, baina gero lanak eman dizkiezue. Ba, gero beto, lehenengo erdian ez da zibili oso ondo, oso finera zibili. Ba, bueno, gero.
Patrik oso indartsu botatzen zituen pilotak atzerak eta zuk oso ondo erantzun dozu. Indar asko nik ezin dut, bota horra arte, eran, eta eroan aldot. Bueno, emakumeak txapelketako bigarren ekitaldia, ikusten zaitu garaikurra eskuan duzula, txapeldun orde, eta bidea luzea da oraindik, ez da? Orain pala nazinaz, eskura berau jolazten jarraitu nahi dut. Emakumeek aukera izan dezaten txapelketetan parte hartzeko, esku pilotan parte hartzeko. Mutilak soilik ez ibiltzea telebistan, da nik txikitat ikusi dutaz mutilak, eta neskak non dauz. Begira noraino iritsi zaren, Hemen posik, hemen egoteaz. Hau nola ospatu behar duzu? Hemen ez da egit, hemen ez zer gongo da edo. Larrabetzun kristok giroa dau, jode. Eskerrik asko. Zuri. Horietxek izan dira galdu duenetako pelotari baten hitzak, eta agurtu horretik, Iker Amarika hementxe daukagu, komentario lanetan gaur lagundu digu, antolatzaile eta bultzatzaileetako bat bera izan da, eta nik uste Iker helburu guztiak beteta jendea pozik joango dela gaur Larrabetzutik etxera. Seguro ni baietz, ez? Nik uste helburuak ondo bete direla eta gure aldetik esan oso pozik geratu garela, ikusi dugu gainera ikusleen aldetik ere sekulako erantzuna izan dugula, frontoia gainezka egondala, gaurko emakume cup txapelketako final handia ikusteko, ikusi dugu gainera sarituak unkituta ere, irudi horrek asko esaten du, eta frontoia horrela ikusita eta horrelako animoak ikusita gaurko protagonistak, espero dugu helburua ondo betetzea eta datorren urtera begira ia emakume gehiago ikusten dugu zen esku pelotan jolasten Euskal Herriko frontoi guztietatik. Eskerrik asko Iker, 3. edizioa datorren urtean izango da eta horri begira bihar bertan hasiko dira Iker eta bere lagun guztiak antolatzen. Larrabetzukoak eman beharrekoak eman ditu, datorren igandean berriro oreka saioa izango da, baina Sara, datorren igandea baino lehen, esku pelotarekin lana izan dugu, eta orain beste jokamolde batean hartuko ditugu neskak gaurkoa agurtzeko. Hori da, Inigo, mila esker bioi baita ere, hemen Larrabetzun egindako lana bikaina izan delako, giroa aparta edo nolare, eta orain beste frontoi batera egingo dugu salto, Azkoitiko gurea frontoiran justu ere, bertan Euskal Herriko paleta txapelketa jokatu baita, eta hortxe izango duzue bertan gertatutakoaren berri luze eta zabal. Gure aldetik besterik ez, hemen Larrabetzutik agur esateko unea iritsi zaigu, baina Inigo kondo esan bezala datorren igandean oreka saioa bueltan izango da, eta Oiartzun Espainol nesken futbol partida izango dugu zuzenean. Ikusgai Karla leku ona futbol zelaitik. Gure aldetik besterik ez, orain Euskal Herriko paleta txapelketa Azkoititik. Eskerrik asko horretagatik, agur, ondo izan.